Bosgarren eta gaurko azkenengo esperientzia ezagutuko dugu, ahozkotasuna ardatz, esaten ari garen bezalaxe. Bi proiektu orokorren uztarketa bati buruz arituko zaizkigu Nagoren Murua eta Maite Inarra, Bergarako Mariaren Lagundia ikastetxeko irakasleak dira, bata zein bestea, Nagore zein Maite, eta izenburu gizan, berbekin urrezko txantxangorria, ahozkotasuna helburu, harremanak erdigunean, hori da beraz, orain ekarriko digutena. Zatozte bai? Eskerrik asko. Bueno, eguerdi on denoi, espero indikan tripazorriek zuen arretan eragin handia ez izatea, eta gaurkoan Maitetan eri aukera ematea gure proiektutxoa aurkeztea. Entzun ditugu, gainontzeko kidek aurkeztutako proiektu, makroproiektuak, gurea xumea da, etxean indakoa, baina harrotasunez ere hementxe gaude aurkezteko eta espero bazuen interesakoa izango delakoan. Lehenik eta behin Iñaki Biain eta ekipo guztiari eskerrik asko aurtengo eskola hiztun topaketa honetan parte hartzeko aukera emateagatik. Eta gure aurkezpena, gure proiektua aurkeztera gatoz, urrezko txantxangorria dauke izena, eta izenburua ahozkotasuna helburua izanik harremanak erdigunean jarri nahi ditugu. Gure aurkezpenak hiru zati eukiko ditu, hasiera baten iraganera egingo dugu salto, pizkatxo bat nundik hasi ginen eta pizkatxo bat ulertzeko gaur egun eskuartean daukagun proiektu hau zergatik daukagun momentu honetan ikastolan. Ondoren Maitek nire kideak proiektua nola gauzatzen dugun, gelara nola eramaten dugun eta adibide praktiko batzuk azalduko dizkizue. Eta bukatzeko urte guzti hauetan guk proiektuan ikusi ditugun ezaugarri azpimagarrienak nahiko genituzke aipatu, iruditzen zaigulako proiektu batek ezaugarri horiek eduki beharko lituzkela. Esan dudan bezala, eta ez naiz asko sartuko ze prozesu eman genuen, baina prozesuaren garrantziaz. Komentatu dute gainontzeko aurkezpenetan, konfrontazio saioak izan zituztela, gurean ere hala izan zen, 2014 urtean Bergarako udalak eta soziolinguistika klusterrak programa bat aurrera eramatea adostu zuten Bergaran, berbazko komunikazioa garatzeko, sustatzeko eta areagotzeko. Eta guk proiektuan parte hartu genduen, ikerketa bat egin genuen, ikerketa hori geletara eramatea zen, grabazioen bitartez, bideoen bitartez grabatzen gintuzten, eta batez ere zan hizkuntza ez ziren ikas jarduerak horiek ikertzea. Eta zer ikertzen zen, ea irakasleak ze aukera ematen dizkiegun ikaslei euskeraz eta ahoz aritzeko. Nolako aukerak ziren, ea irakasleok denbora guztian hitz egiten gauden, edo ikaslei ematen diegun horretan ea baliabideak ematen dizkiegun, eta abar, eta abar. Ondorio nagusi batera iritsi ginen, formazioa behar gendula, aukera horiek benetan sortzearen beharra, eta komentatu dute beste aurkezpen baten mintza praktika jabetu hori, gidatu hori, zer den ulertzea, elkarrekintza sustatzea gelan bertan, eta azken finen erabilera areagotzea, baina kalitatea bermatu egin behar genuela. Orduan, hortikan irten zen, unitate didaktikoak diseinatu beharra, hizkuntza erronka horiek txertatu beharra gure unitate didaktikoan, eta tartean, ikastetxe guztietan gertatzen egun bezala, dauzkagu 1000 proiektu batera.
Momentu hartan gurean Golden Boss proiektua zegoen, martxan, askok ezagutuko duzu, ia gehienok ziur gaude. Programa psikohezitzaile bat da, bai, eta hainbat eremutan nahi du eragin. Gelako kudeaketan, giro sozialean, harreman afektiboetan, ez? Zertarako hor ditugu hainbat helburu. Batez ere ikasle, irakasle eta ikasleen arteko harremana hurbila izateko, gelako giroa goxotzeko, eta bar, eta iritsi ginen bukaerara. Harreman komunikatiboa garatzeko, eta esan genuen. Harreman komunikatiboa garatzeko, programa hau jarraitzen baldin badu irakasleak, gelara sartzerakoan, 5 irakasle hartuz, gelako giro sozial goxori eginez, esan genuen zergatik ez, berbekin proiektuarekin batu eta euskerazko, ahozko komunikazio egoerak, urrezko, golden hitza hori da, urrezko ikasleen bitartez garatu. Hor ikusi genitun 2 proiektuen ezaugarri komunak zituztela, adierazle komunak zituztela, helburu komunak, eta nolabait irakasleari ere 2 proiektuak alde batera edo bestera joan beharren arindu egin genuen, eta 2 proiektuekin bat atera genuen urrezko txantxangorria. Txantxangorria hitzak euskerari keinu eginez, eta urrezko Golden Boss programa psikohezitzaile horri, ez da? Egin genuena batzordeak elkartu, indarrak elkartu, batzorden arteko sinergia horiek topatu, eta ahozko egoera komunikatiboak ikasleen bidez bideratu. Noski, hau egin genuenean, garrantzitsua izan zen etapa ezberdinak aztertu behar ziren, eta maila edo gelan beharretara egokitu proiektua. Orduan, hau da, nundikan sortzen den urrezko txantxangorri hori. Orain nire kideak azalduko du nola gauzatzen dugun, eta gelara praktikako adibide batzuk. Badezuzuk? Bai. Bueno, Nagorek esan daben bezala, ni saiatuko naiz modu labur baino argi baten, pintzelada batzuk ematen guk hau dana gelan nola eramaten dugun praktikara. Orduan, lehengo azalduko dotzuet pixkat, zeintzuk izan dian ikastolan eman ditugun pausuak. Lehengo Nagorek esan daben bezala, berbekineko ikerketa horretatik, ikusi ginoan agian formazio behar bat bazegola klaustruan, eta soziolinguistika klusterran eskutik formazio bat jaso ginoan irakasle guztiok. Formazio horretan aztertu ginoan pixkat nola eragiten daben irakaslearen jardunak ikaslien ahozkotasunean, aukerak ematian nola areagotzen dian jardun horiek, zuzentasunean nola eragin, hainbat gako gero hau dana errazago gelaratzeko. Beste San Fermin ikastolakoak ustot izan diela, erak talde eragilea deitzu dotze, guk talde motorra deitzen dotzagu, baina azken finean berdina da, sortu ginuan taldetxo bat, pixkat proiektu honen gidaritza eramango zebana. Eta saiatu ginen gube eurak bezala, etapa ezberdinetako kidiak egoten talde motor horretan, gero saretze hori errezagoa izateko eta etapa guztietako beharretara hobeto iristeko. Behin talde motor hori definitutakoan eta soziolinguistikako klusterreko Olatzben Gontxearen laguntzak gime urteko kronologia bat diseinatu ginuan. Orduan, urteko kronologia horretan, guk zehaztu ginuan, gukin ginutzen 15 eguneko tartiak bezala diseinatu ginuan. Orduan, 15 aldi bakoitzian, aurkezten jakuen irakasleei hizkuntza erronka bat eta Golden Bosseko 2 gako urrats. Orduan, zeuan dana planifikauta 15 aldiro irakasle guztiok praktikara eramaten ginuan hizkuntza erronka bat eta 2 gako urrats. Eta 15 aldi horren amaieran bultzatzen ginuan irakasleen artean hausnarketa bat egitera. Beraiek egin dituzten talde konfrontazio horren estilora, guk irakasleok taldetan biltzen ga eta egindakoaren inguruan hausnartu itzen dugu taldean. Eta elkar elikatzen gara. Orduan, planifikazio horrekin guztiakin,
kuadernotxo mouko bat sortu ginoan, eta kuadernotxo horretan zeuan gidatuta 15 aldi honetan hau praktikatuko dugu, ondoren hausnarketa egingo dugu, hurrengo 15 aldian beste hau. Bai? Eta kuadernotxo hori irakasle guztiei aurkeztuin jakuen klaustro baten bidez. Bai? Gero komentatzea, kuaderno hori adibidez, formato ezberdinetan bebai aurkeztu izan dugu, irakasle bakoitza erosoagoz sentitzen dan formatuan erabili desan, ze helburua hori da, bai? Danok sartzia karro honetan eta danok implantazio fase horretara ailegatzea. Orduan, klaustroari aurkeztu gontzan pixkat gure planifikazioa eta zein izango dan lan itzeko modua, eta gero lagagontzen koordinatzeko eta zalantzak argitzeko tartia. Klaustruan bertan bukaeran koordinaziorako tarte bat lagajeun. Zehaitzik, Golden Bost proiektua ezagutzen dozueno, jakingo dozue, berak proposatzen dabela, 5 ikasle aukeratzea begirada 5 ikasle horietan jartzeko eta horrela bermatzeko ikasle guztietara iristen gazela. Bai, guk horri pixkat beste buelta bat eman sotzagun, eta irakaslion artian koordinau itxenga, nik, imaginau, nire gelan sartzen dian irakasliekin, ze hemen irakasle guztio gare sartuta, berdin da ze arlotakua, ni fokua ipini behar badot 5 ikasle hauetan, saiatzen gara nire gelan sartu behar dan beste irakasle batek beste 5 ikasle aukeratuta eukitzera. Ez egoteko irakasle guztiok momentu berdinean ikasle berdinei fokua ipintzen. Eta hola bermatzen dugu egunian ziar ikasle ezberdinengan fokua ipintzen gabizela. Gero erakutziko dotzueten bai hizkuntza erronkei begira, bai Golden Bost gako urratxei begira. Eta hola bermatzen dugu pixkat danongana iristia. Bai? Orduan, behin hori dana klaustruan aurkeztu ondoren, sartu ginen ja implantazio fasian. Bai? Hor ja, irakasle bakoitza, doia bere planifikazioakin bere gelara, eta esperimentatzen dau, aurrez markautako helburuak eta jarduerak. Implantazio hori eta gero, esan duten bezala, hausnarketa bultzatzen dugu irakaslien artean. Bai, eta guk eskatzen dotzegu audio bidez hausnarketa hori edo hausnarketa horretatik ateratako ondorio esanguratsuenak talde motorrari bidaltzea. Guko lan funtzionatzen dugu. Erakitzen dabe hausnarketa eta gero, bai hausnarketa bera edo bai bertatik ateratako ideiak guri bidaltzen dozkue. Eta guk itzen duguna da feedbacka eta feedwarra eman. Hau da, egindako horretan irtetzen dian indarguniak gorde itzen ditugu eta suertau jakuen ahulgune, zalantza, oztopoak gainditzeko aholkuak ematen saiatzen ga. Beti beba igual, beste talde baten hartutako ideiekin edo soziolinguistikako klusterrekoei aholkularitza eskatuta, saiatzen ga erantzun bat edo aholku batzuk edo proposamen batzuk luzatzen, gero eurak hurrengo fasian hori berriz gelara eramateko. Hori da pixkat gure funtzionatzeko modua. Orduan, erakutziko dotzuetoin? Bai. Hizkuntza erronken adibide batzuk. Zuek ikusteko pixkat hizkuntza erronka esaten dugunean zeri buruz ari garen. Orduan, lehenengo hizkuntza erronka hau adibidez dago bideratuta irakasliak aukerak emateko klasean ahoskotasuna bermatzeko. Lehen esan deben bezala da prozesu bat irakasliak aurrez pentsauta eraman behar da bena. Mintza praktika jabetuan oinarritzen gagu bai. Ez da, berbaitzen dabe, berbaitzen dabe, baina ze helburukin, ze baliabidekin, ze gabezia ikusi ditut, ze laguntza eman lehizket. Hori da pixkat ideia. Orduan, hizkuntza erronka bat adibidez. Aukeratu jarduera edo momentua. Irakasleak eruan bia dau pentsauta, noiz eskainiko dotzan ahoskotasunari tartia. Gero, pentsatu, aurrez beti, klasera jun baino lehen hau, ze ekoizpen mota eskatuko dotzezun. Zein izango da zure helburua eta hor dare aukera ezberdinak. Azalpen bat ematia, iritzi bat ematia, eduki bat laburbiltzia, arrazoitzia, dana dalakua. Baitxabe irakasleak diseinauta eruan bia dau, eskatuko dotzasun hori zuzen egiteko, ze baldintza eskatuko dotzasun ikaslei. Hau da, zer emango dot ontzat.
bai? Eta hor, aprobetxau genke, formula konkretu bat, edo hizkuntzetan lantzen gabizen arau gramatikal konkretu bat, edo lehen esaten zinuaten terminologia zehatza, zientzietako ikasgaixetan adibidez, nik eskatuko dotzet erabiltzia terminologia konkretu hau, bai, hori dana aurrez diseinauta. Bai, orduan, nik ipiniko dotzet adibidez, guk hau, LH zein, Joan Sanurtien nik nola ineban. Aukeratu jarduera edo momentuan, nik aukeratu neban itxea klasearen bukaeran. Metakognizioaren ideiatik tiraka, nik pentsaunean, klasearen bukaeran emango notzala momentu bat ikasliei, arrazoitzeko saio horretan edo lantzen ari garen horretan, zein izan dan gehien kostau jakuen kontzeptua eta zergatik. Bai, ordan ere momentu izango zen klase bukaeran, eta helburua arrazoiketa. Bale, horretarako zeintzuk izango dira baldintzak, justu euskaran, lantzen ari zian arrazoiak emateko egitura gramatikal konkretu batzuk. Orduan, nik eskatuko notzen arrazoitzerakuan erabiltzeko euskaran ikasten ari zian arau gramatikal horiek. Bai, izan ere, edo lako, edo bait da, edo momentuan lantzen ari gineanak. Bai, eta gero, erabakin nola bermatu ikasle guztien parte hartzean. Nik erabiltzen itxuan golden bosteko 5 ikasle horiek, eta egun horretan 5 ikasle horiei eskatzen notzen balorazioa uitxia. Eta ikasle horiek aldatzen doia zenez, nik hola ziurtatzen dut, danon parte hartzea. Izan leike irakasle bakoitzak bere estrategia dauzka, batzuk zerrendaren arabera, beste batzuk beste sistema bat zeuken esarritza, baina bai bermatu behar dugu danon gana iristen garela. Ze bestela, inertziaz ikasle batzuk protagonismo handixa hartzen dabe, eta iruditze jau, ahoskotasunak presentzia handixa daukala gela, baina igual diela ikasle berbetan darenak, eta beste batzuk ez dabe parterik hartzen, orduan hori bezain duen bida. Beste adibide bat, adibidez, hau dago gehiago lotuta irakaslearen jardunarekin. Ez hainbeste egoerak sortziakin, baizik eta nik zein neike nire ikasliek gehiago hitz egiteko. Orduan, bigarren kasu honetan, erronkazan, aukeratzea laguntza tresna hauetatik pare bat, eta 15 aldi horretan, kontzienteki bi horiek nik gelara eramatia. Ikusten dozue, pentsatzera eta saltzera gonbidatzen duten galdera irekiak formulatzia, galdera itxixakin biharrian, edo ikasleak egindako ekarpenak erabili eta iztegi aberatzau batez bueltau edo osatu, erago bai entzuten juteko, edo ikasle batek egindako ekarpena goraipatu eta sakontzeko eskatu, bultzatu pixkat bere konfort zona horretatik arutzau joatera, hitz egiten utziko diet gehiegi moztu gabe, lehen esaten zinuan azu grabazinoetan neri pasau jaten berdina. Grabau sostenea zanen, aia mamaiti, xildu zaitzez. Denpora guztian ni berbetan, eta momentuan eza konstiente. Honien nintzen behintzen, eta gero ikustezat, ez nahone denpora guztian ni berriketan. Hori ere, ja, kontzienteki baldin basoiaz, igual errezaua da, maite, venga, hori, hartu olako bi, eta 15 egun horietan, horrek landu. Eta ikusten da, kontzienteki itxen dugunean, nola ahoskotasuna areagotzen da. Beste hizkuntza erronka bat, ezberdina. Hau gehiago, zuzentasuna bermatzera bideratuta. Ze helburua bikoitza da. Ez da bakarrik ahoskotasuna areagotzea, baizik eta zuzentasuna lortzea be helburu bat da. Ordan, erronka hau dago gehiago lotuta, zuzentasun hori nola lortu, ez? Berdina, aukeratu hemendi pare bat estrategia eta 15 aldi honetan praktikara eraman zure geleta. Orduan, hori, ikuste duzue, forma zuzena eskatu. Egin duzun ekarpen hori, baina nola esango genuke hori, zein da hitza eskatu, edo eman espaldin badauke, edo leksikoa egokitu. Kasu horretan, iraultza hitza erabili beharko ginuan, edo dana dala. Mezuari buruzko argibideak eskatu. Azalduko zinuan hori beste modu baten, zuzentasuna eskatu. Ikusten duzuen estrategia horietatik pare bat aukeratu eta eraman. Orduan, olako estiloko hizkuntza erronka dira. Ikusten duzuen moduan, gure helburua ez da aparteko gauzak txertatzia gelan. Baizik eta egiten dugun horretan, lehen esan duten foko hori piztuta euki,
Eta egiten dugun hori aprobetxatu ahoskotasunari eta zuzentasunari leku bat emateko. Orduan, hau dana lortzeko, lehenagorek esan dabe moduan eta beste eskola batzutan bebai, garrantzitsua oso da girua. Gelan egon bia da konfiantzasko giro bat, gelan egon bia da elkar elikatze giro bat, ikasliak seguru sentidu bia die, bildur barik sentidu bia die, eta horretarako zertaz baliatzen ga? Golden Bosteko gako urratxetaz. Bai, Golden Bosteko programa, ezagutuko dozue geixenok, gelaren kudeak eta harremana irakasle, ikasle, asko zaintzen dau. Eta berak dauzka definiduta gako urratx batzuk. Guk itzen ginuana da, gako urratx horrek binan aukeratu eta hizkuntzarronken bezala irakaslia behartu, nola baitz esateko, 15 aldi horretan gako urratx horrek 5 ikasle horiekin aplikatzeko saiakera berezi bat egiten. Egisa da urtiagoia zela honetan, orduan, hasieran bai izan ginen pixkat alemanak. Hau da, 15 aldi honetan, 2 gako urratx honek. Eta bai da egisa, gero hausnarketetan eta irakasle batzuk esatezela, ez da oso natural gelditzen. Gero denporiak ematen dutzu esperientzia hori eta esan, beitu oin, ez dut hau erabilikot beste hau, baina hasieran ezautzeko eta ikasteko pixkat behartu behar dozu egoera. Baina gero badoia naturalidade gehiago hartzen. Orduan, hor dare gako urratx pilo bat eta guk 2 hartzen ginuan. Eta gero oso garrantzitsua lehen esan duguna. Hau dana 15 egunetan praktikara eraman eta gero hausnarketa, talde hausnarketa. Ze irten da ondo, betxu bani pentsatzen egon hau super ondo irten biazala eta resulta ez dutela helburu bat bete, ze pasau da, hau faltau da, edo ikasliek konturatu naiz behar hau daukela, orduan hori dana partekatu itzen da, talde motorrari eman, eta guk aldogun neurrixan eta bestela laguntza eskatuta, erantzun bat ematen dutzegu. Eta azkenengo gako bezala hori, programa guztiz irekia, lehen aipatu dana malgua, guk urtero plangintza aldatu itzen dugu, erronkak moldatu itzen ditugu, gero gainera, guk ikusten dozu erronkak eta nahiko irekisak die, gero zuk zure gelara egokitu biozu bebai, ze urtero gelak aldatu itzen die, egoeria ezberdina izaleke, orduan beste giltzarri bat hori, proiektuaren irekitasuna eta malgutasuna. Etengabe aldatzen dagoen programa bada. Eta ez dakit denpora zela goia zen, geukan hemen prestauta zuek ikusteko pixkat... Bukaera. Bukaerakoa. Pasau ingo gata gero bestela atzera egin, zer? Bai, bale. Ez dakit noa joan dan. Barkatu. Bai. Ez que geukan prestauta, hori irakaslien hausnarketa horietako audioaren zatitxo bat, zuek ikusteko nolako gauzak irtetzen dira, baina ez dakit merezi daben sartziak, ez? Zela goiaz? Bai, badago. Badago, hausnarketa bat, eta hausnarketa horri emandako erantzun bat. Ez dala SB, baina zuek ikusteko nolako detaileak eta irtetzen dian hausnarketa horietatik. Bai? Bale. Hartu eta akatsa zuzendu, horrek gertatzen da gauza kuriosua, zeharitzekin eta bar, edo esate baterako asko balira sartzen, ese maiozu, ese saiozu, eta horrakoak, zuzen ezkero, pentsatzen dute ja batuan egin behar dutela. Hori izan irakasle, barkatu irakasle batekin daben hausnarketa, ez? Zuzentzeko eskatzen dotzetenian, batura pasatzen die, eta derrepente ikusten dozu, euskalkixan berbeitzen daben ume bat, esan izun bezala, eta esatezu, ez da, batura pasau beharrik badao, tarteko bat, bai, orduan, ematen dotzagun erantzuna, ipintzen baldin baduzue. Gero berdina esaten dozu hori, akatsak zuzentzerako orduan, uste dutela batura pasau behar diela, ez? Nibe hori pixkat ereduekin lotuko neban, ez? Ez baldin badugu nahi edo ez baldin badugu uste bidiadanik batura pasatzea, igual eman beharko dotzagu eredu batzuk, hori nola esan leiken, beraien dako naturala suertau leiken hizkuntza edo euskalki eran, ez? Azkenian da, umiak
bihartu nolabait esatera, edo sortu egoerak umiak berba itxeko aukeria eukiko deben egoerak, eta gero identifika zintzukian dauzken zailtasunak, eta ereduak eman edo laguntzak eman zailtasun horiek gainditzeko. Hori da pixkat dinamikia. Bale? Ba hori, azkenean guk hor detektatzen baldin baditzugu gabezia batzuk, ba guk eman eredu batzuk, horiek gainditzen laguntzeko, bai? Hori da, eta oin nagorek bukatzeko esango dotzue, ba guk zeintzuk ikusi ditugun izan diala programa horren indarguneak edo gure ustez ondo funtzionatzeko gako batzuk. Bai, ba hori, Maiteke oso ondo azaldu duen moduan, ez? Bai hizkuntza erronkak eta bai Golden Bosteko gako estrategiko horiek esaten dugu gure proiektuak bukaera badauka, ez, hau bizia da eta biziri jarraituko du, agian moldatu egin behar da, esan duena Maitek, ze guretzako azkeneko puntua da garrantzitsuena. Proiektuak malgua izan behar du. Malgua izan behar du bai garaietara, bai adinera, bai gelako euskararen erabilera, ikasle profil horretara, eta abar, eta abar. Gure kasuan, pandemia baino lehenago, eta pandemia badauke, bere zer esana, baina pandemia baino lehenago martxan geneukan, konfinamentua etorri izan, eta konfinamentuan urrezko txantxangorriak bazuen bere lekua, naiz eta bideoiamadetan edo bideodeietan klaseak eman, ez? Eta orain berriro berpiztu egin behar dugu, moldatu egin behar dugu, eta gauza ezberdinak ere egin nahiko genituzke, nolabait hasierako puntua lortzeko, irakasle guztion implikazio aktiboa, eta aktiboa da, UT ikusten dutenen, esatute aurrezko txantxangorria, bai euskerako, bai ahozkoa, eta bai gako estrategikoak. HH-tik DBH laura arte, guk ez dauko batxiergoa, irakasle guztiek badakite zertan datzan, badakite ikastolako proiektu orokor badala, eta indarra daukala, eta malgutasun hori ere badaukala. Beste gako bat, talde motor bat egon behar da. Kasu honetan, bere momentuan bi batzorde batu ziren, hasieran esan dugun bezala, bizikidetza batzordea eta euskera batzordea, eta momentu honetan urrezko txantxangorria pedagogia batzordetik bultzatzen da. Iruditzen zaigu, kasu honetan, hau euskera baino gehiago da, euskara ikasgaia baino gehiago da, guretzako pedagogia guztionen gainetik dago, nola irakasten dugu, hizkuntzaren irakaskuntza, ikasgaien irakaskuntza, ulermenaren irakaskuntza hori bermatzen dugu, ze gauza bada ekoiztea, baina zer ekoizten dute? Ekoizten dute ulertu dutena, eta are gehiago nik uste erronka bat oso garrantzitsua edo bintzat adierazgarria Maitek azaldu duena. Irakasleak hasieratik, ez? Gelara joan baino lehen hau pentsatu behar duen hori, ez? Zer da nik nahi detena ikasleek gaur nire klasean ikastea. Galdera horrekin joaten baldin bagara gelara, aurrez diseinatutako klase izango dugu, eta diseinatutako klase horretan ahozko txokoa, eremua edo izan behar du. Eta bukatzeko hausnarketa pedagogikoi eskaintzea, esan dugu pedagogiak badaukela zerikusia hemen, guk urtean zehar 3 bat klaustro egiten ditugu, nolabait kronologia eta plangintza hori, planifikazio hori irakasleen artean egiteko, elkar elikatze egiteko, irakasle bakoitza beste irakaslearekin, egin dutena gelan, eta zer irten dan ondo, zer irten dan ez hain ondo, eta hobetzeko urrengo pausoak ematea, planifikatzeko denbora eman behar zaiela, ez? Gu honekin gure aurkezpena hauxe da. Nik uste dut hemen gaurko egunean ebai elkar elikatze bat egon dela eta gu horrekin gelditzen gea. Guk, ez da proiektu honekin dena bukatzen edo dena lortzen, baina bai bidea egiten eta ahozko garapen eta kalitate horri bere lekua eman nahi diogu.
Eskerrik asko Nagore, eskerrik asko Maite. Zuen txanda da berrez ere, zantzarik, galderarik, iradokizunik, komentariorik, nieneko bazenuten. Eta zein puntutaraino bete dira zuen espektatibak, pozik ikusten dituzte zuek, baina abia puntu bat beti egoten da, ez? Eta hau espero dugu aurkitzea, ez? Bergara, eta zuen ikastetxean. Eta zein neurritaraino bete da, edo sorpresarik hartu duzu zentzu horretan? Edo gela batzuk hobeak dira besteak baino, maila batzuk hobeak izan dira beste batzu baino, erresagoak, hobeak baino erresagoak. Bueno, espektatiba ezberdinak izan dira, nik uste talde batetik irakasleen aldetik, balorazio oso positiboak izan dira. Hasiera baten Maitek esan duen bezala ez, alemanak izan ginen, bai? Goratzen naiz, astelenero prestatzen genuen, astelenean, bueno, igandetan eta astelenean mezua irtetzeko gogoratu, aste honetan ze erronkak diren eta ze gako estrategikoak, ez? Eta aste hori pasauta gero gogoratu, hemendik ez dakitzen egunetan, hausnarketak egin behar dituzuela, ez? Orduan, espektatiba hasieran zan, agian pareta batekin aurkituko ginela, topo egingo genuela, baina irakaslea konturatu zen, bere ikasgaia irakasterako orduan, ikasleek modu honetan jardun hauek eginez, beren kontzeptuak, irakasleak irakasten izena, beren kontzeptua errezago ulertzen zitula, errezago edo gaizala ikaslea azaltzeko ikasten ari zana, orduan onurak ikusi zituen irakasleak bere ikasgaian, ez? Batez ere, zientifiko-teknologikoko irakasgaiak irakasten duten irakasleen artean. Eta ikasleak baditugu anedota txikik, eta esaten dize, zu berriro, sarrera eta amaiera ere egin behar dugu zurekin, eta aizien errutina horiek hartzen, ez? Eta ikasleak, azkenen espektatiba izan denek parte hartzea, ze batzuk badaude hor grisak direnak eta ez dutela parte hartzen, orduan, Maitek esan duen bezala, irakasleon artean koordinatzen baldin bagea, adibidez DBH-en, astearen amaieran, gela guztiko ikasleek aukera dute hitz egiteko. Eta batzuk nahi izan ezkeo, egon daitezke, aste guztian hitzik egin gabe. Lotxa edo ez dutelako parte hartu nahi, edo X, ez? Nik ikusi dut, ez dakit. Irakasleen aldetik... Ontxe, mikrua san. Nik komentatzea, barkatu. Nik garapena handixa ikusi dutela talde motorretik hausnarketetan. Lehenengo hausnarketak zian, eski ez dakixe, eski ez da naturala, oso kutsu negatiboan bezala igual, eta aurrera inala, iristen za hausnarketa horietara, ni konturatu naiz hori ez, zuzentzeko eskatzen badotzet, batura salto itzen dela, hausnarketa beraren edukixa, asko garatzen joan da. Eta hori izan da, implantazioaren garapenaren ondorio esanguratsu bat nire ustez. Lehenengo hausnarketak eta oingo hausnarketak kalitate aldetik askoz detailetarago goiaz, hasierako hausnarketak, baina orduan horri ikusten da garapen bat egon dela. Irakasleari aldaketa kontziente bat ere eskatzen egiteko moduan, erresistentzia pareta esan duzu, beti dare hori baute zegoen ala ez, esperientziara, zer horrien hitzetan ez, Maite, estrategia aurretik pentsatuta eroan behar da, lan gehigarri bat izan liteke, norberen egitekoaren arabera, edo egiteko moduan arabera, gutxiago hitz egin behar dut, esan duzuzu, konturatzen naiz hau ez dela igual modurik onena ez, baina urrengo bueltan, zeure buruan nola baiteren eurtu behar duzu ez, eta horretara jarri hartza hori alegin bada ez. Ordan, esperientzia hori irakasleek nola hartu dute? Orain jakinik nola baitera hobetu dutela, Bai, nik, esan duguna ez, hasieran izan oso gidatua, baina gure helburuetako bat bebazan, irakasleak danian trebatu eta gero bakoitzak beria itxeko, ez? Orduan, oingare fase horretan nun erronka honek eman biharrian hain pautatuta aste honetan hau, oin ja erabili dituzue, norberak badaki bakoitza zela praktikara eraman, eta oin ja autonomia gehixaukin irakasle bakoitzak erabaki leike momentu jakin bakoitzean zer, ez? Eta hor ja
erosotasun handixaua dago, zen nik erabili neike. Arrisku gehiago be bai, beti berdinera juteko. Baina gero hausnarketak eta nola, eskatzen ditugun, guk ikusten bau bide berdineti doiala, bat, igual gomendioa beste zose probatzeko, bueno, azkenian hartu emana. Baina, bueno, bai, klaustro guztietan bezala, gurian bebai dare batzuk danera apuntatzen dianak eta motivazio izugarria daukenak, eta beste batzuk esain beste. Baina, bueno, errespetuz eta proposamenak emanda eta goxo-goxo bideratuta, juten za. Bai. Izan da, ez da, izan die kasuk irakaslea irten gelatik, ze irakasleok ere egunak ditugu, eta gelatik irten da, gaur ez naiz izan Golden Bost, etxizu eskaltutan, bale. Orduan, kontzientzia hori badago, eta ahozkoaren erabilerak onurak dauzkela norberaren ikasgaian, hori argi dago, ulermen, eremu horretara joan bargea, orduan, ikuste de, poliki-poliki, ulertu dutela irakasleek eta sartuta daudela, baina urteak behar dira, gu 2014an hasi ginen, eta bueno, oin 2022 ikasturtean, berriro sartu beharko du pizgarri bat, eta bueno, jarraituko du lanean. Eta hogei. Bazkaltzeko ordua. Nik ez dukena inorra autobus eta berandu iristerik, estazioa ez da gorroti, baina, bueno, ezkenen gaukera, hausnarketaren bat egiteko. Badira, ber? Guk normalian, hizkuntza proiektuan badare jasota hainbat erabaki, baina gu normalian klaseak ematerako orduan euskalkia erabiltzen dugu. Gero egisa da erakizkuntza formala idatzizko hizkuntzan eta batua erabiltzen dela, baina ahozko komunikazioan gehien bat euskalkia lehenesten dugu. Orduan, hori lehen Jose Mari lankidean audioan entzuten zan, ez? Zuzentasuna batzutan lotzen da batuarekin, eta ez da hola, ez? Eta gu beredu hori eman behar dugu, hitzein leike zuzen euskalkixan. Gertatzen dana da, euskalkira jota egisa da, kutsu informalaua behartzen da bela, eta orduan, batuan da biztenian, eren kontzientzia igual aktiboago dago eta zuzentasun gehiago hitz egiten da, bez? Baina, erronka bat izan leike, lortzea euskalki txukun baten ahozko ekoizpenak. Hori bebai, gelaren arabera, mailaren arabera, ikusten dugunaren arabera, baina normalean ahozko komunikazioan espaldin bada berariaz, nik esan duten lehen, ez? Gugen den arau gramatikal konkretu batzuk lantzen batuan, orduan kasu horretan, bai eskatu notzen, batuan ematea. Baina, pixkat helburuaren arabera, bai. Besterik bada? Ez, tira bat, beraz, Nagore Mulari eta Maite Inarrari, eskerrak eman da. Zuei, jarrik asko. Hau.